grautzen gaude, Euskal Herriko Sur Txiki txapelketan, eta eguraldiak lagundu nahi digula dirudi. Itxasoa txiki xamar, baina biharko handitzea espero da. Beraz, gozatu gaztatxoen surfaz. Llamo Domínguez. Eskerrik asko guztioi. Atzokoan mutilen 16 urte azpiko kategoriarekin amaitu genuen eguna eta gaurkoan baldintzak hobetuta Euskal Herriko txapeldunak erabakiko dira. Não voltou não. Ela sumiu, sumiu e nunca mais voltou. Não voltou não. Ela partiu, partiu e nunca mais voltou. Não voltou não. Se eu soubesse onde ela Lehenengo koraniko ez final oso divertiari izan dela. Eta aurrezki izan da.